Horretan lehen aldiz, Arareko zerrenda bakarrik aurkeztuko da udalerako. Erakurketa positibo egiten dugu 4 urte hauenak. Gauza ekimen importantea bultzatu ditugu, batzuk lortu ditugu aurrera ateratzea, esaterako eguzki panelak arautzen duen araudia abian jartzea, hainbat obra, hainbat ekimen udaleko bizitza gardenago egiteko, baina beste batzutan ez dugu lortu helburua, eta aste honetan euskara ordenantzakin gertatu dena denok dakizu, ezta. Bestetik, esan behar dago, legegintzaldi honetan Tolosan ekimen importante bat, hainbat ekimen egon dira importante izan da topik inauguratzea, baina nik uste eta importanteagoa dela Tolosaren etorkizuna hainbat urterako markatzen duelako plan orokorraren onartzea izan dela. Dakizuen bezala, ez genuen plan orokor hori babestu, eta gure ustez denborak arrozia eman digu. Eta aurrengo legegintzaldieko ardatzei begira, 6 ardatz nagusi ikusten ditugu. Garbi dugu guk edozen udal jarduerak behar duela oinarrian pertsonak izan, pertsonei begira egin behar dugu politika. Eta horregatik, guretzat lehentasunezko ekimena izango da legegintzaldi honen azken partean lantzen ari garen lan batean sakontzean. Alegia, Tolosalderako eskualde ospital publikoa lortzearen aldeko lana. Eta badakizu zein den gure proposamena da asunzion publifikatzea. Etxebizitza politika aipatu dut lehen osarrenan, hori ere guretzat zentrala da. Tolosarentzako arkitu behar dira, gazteentzako bereziki, etxebizitza duinak, eta gure irudiz alokariuzko etxebizitza bultzatu behar da, eta udalak hortan protagonista eta motore izan behar du. Beste ardatz bat, ekonomia da. Baina Tolosan aspalditik dator nolabait sektore industrialen gainbera eta sektore industriala gero eta peso gutxio izatea. Iruditzen zaigu horretarako hori aldatzeko politikak bultzatu behar direla, apostuak egin behar direla, eta igual mini eolikoaren inguruko apostua interesgarria dela Tolosarentzat. Eta bestetik, importantea bultzak nekazaritza. Nekazal sektorea abandonatuta dago, erabat, Gipuzkoan. Hola zen behar da, lotxai abandonatuta dagoela. Ez dela lehentasunezko, gobernuan dauden entzat, foru aldundian gobernuan dauden entzat, baina nekazal sektorea Tolosaldeko eta Tolosako ezaugarrietako bada. Legegintzaldi honetan udalaren aldetik egon da ekimen bat, nolabait bultzatzeko debate bat herritarren parte hartzari buruz udal erabakietan. Ondo egon da, uste ekimen positibo izan dela, eta hurrengo legegintzaldia tokatzen da hortan sakontzea. Helburua da gurea lortzea datorren legegintzaldian herritarren parte hartzeko sistema Tolosako udalean ezarrita egon dadin eta nolabait abian egon dadin. Hori beti ere jakina herritarren oniritziakin eta herritarrek parte hartuta horren definizioan. Osaiatu ginen joan da legegintzaldian Tolosa udalerri euskaldunen mankomunikateko kide izan zedin, ezken duen lortu, saiatuko gara barriz ere, Tolosa betetze ditu baldintzak, eta iruditzen zaigu Tolosak horren behar duela, bereziki Tolosaldeko udalerri txikiagoen traktore eta laguntzaile bezala eman. Eta bestetik ere, Tolosa bada kultura erakusleio bat. Asko iten diran kulturena horrean, baina askotan iruditzen zaigu, salbo espan batzuk kenduta askotan dira eskaparate, erakusleio. Eta gehiago botatu badala, herritarrek ere, izan ditzela horretan bultzatzaile, sustatzaile eta parte hartzaile. Materia organikoaren bilketa bultzatu behar du. Argi eta garbi. Hori da puntu bat, beste puntu bat, energiaren aurreztea bultzatu behar dugu. Asuntoa ez da, energiturri berriak bilatu behar dira, nuklearra alboratu behar da, eta bar, baina eredu aldatzen ez badegu eta energia gutxiko konsumitzen ez badegu eta hartako politika garatzen ez baditugu, arazoak izango ditugu energiarekin atorrezur. Eta bukatu, gogoratu, eta importantea guretzako Tolosa ez dela herri osolatu bat, Tolosaldeko hiriburu dela. Eta Tolosaldeko herritarrentzako Tolosan daudela bere gureko bizitzan beharrezkoa diren gauza asko. Esaterako, ambulatorioa edo asuzio klinika, adidatik pintzeatik eta beste asko. Orduan, kontutan izan behar degula Tolosan udal politikak garatzen ditugunean, Tolosa eskualdeko hiriburu dela eta bestei begira egin behar dira politikak eta besteekin batera egin behar dira politika. Tolosaldea osatzen duten herri guztiekin.